terminologia gehiena ingleseti dator. Zuk pentsa euskaraz ez dela sortu informatika, dena ingleseti datorren zoze dela. Orduan, esan deten bezala, fakultatea saiatu da hori dana euskaratzen itzultzen, baina ez bakarrik irakasleek, osea, gu ikasle izan da ere bai saiatu ga pixkatxo bat laguntzen irakasleei hori bultatzen, ez euskaratzea dana. Da, ez itzulitakoa ulertzen da, esan adetzen, batzutan oso ondo dana itzultzea ez, baina batzutan esatet izan behar da, hizkuntza erabiltzeko da, orduan, ez bada ulertzen. Hitz tekniko asko oso zaila dira euskaratzen, eta gainera gure gizartean hainbeste indar hartu du hitz asko, adibidez selfie hitzak eta holako hitzak euskaratza oso zaila da. Hainbeste indar hartu du gizartean mundu guztiak erabiltzen duen hitz bada, orduan hori euskaratza nik uste alperrikakoa eta dena dela, ze euskaratzen jarkoa gina, igual ez gure ulertuko. Hombre, demoraren poderioz baliteke igual euskaratzea, ez adibidez tuitak bihurtu dira txio izatea. Batzutan pentsatzen gugal euskara ere, bueno, ez dala modernoa, ez da hola, ez, gauza berrietara egokitzeko moduan, eta nik uste tozo aberatza dala. Eta gaina badazkabula sortzaile honak, ez, beti dakenak hori ideia honen bat, eta txio sortu zuen lago ezela, eskatu ezkero eta pixka pentsatu ezkero, gertatzen askotan errazen erakotzen dugula, ez, kanpoko hizkuntzatik hartu eta listo. Nik uste dut, alare, teknologia berriak hau egun, aukera bat dala, basango nuke, euskara teknologian sartzeko, ze nola, teknologia berriak diran, ba, izena jartzeko edo hitz teknikoa jartzeko euskera azkartzeko aukera ematen dute. Ez da esango nuke ba duela 100 urteko zehozer non ja ingelesa sortu zen eta ja barne hartuta dugun. Nik uste dut aukera bat dela euskarari indarra emateko horreko gauzetan. Nik uste dut hizketan ari naiz euskeraz eta tartean sartzen baldin bada anglizismo bat ez dutela euskeraz hitz egiten utzi behar. Orduan, osea, bestela euskeraz hitz egiten baldin badet eta ulertzen maila zu anglizismo hori ez dauketela ezer egin beharrik, osea, ez daukete ez euskera pasa beharrik ez ezer. Izenburua jartzakoan edo ez dakite programen izenak edo antolatzen dugula ekitaldi bat eta dana da ingelesez eta emategu modernoa erakargarri izateko ingelesa jo bardeola eta ez dakit ni bat lagoa bezala ez da pizka guaiagoa sentitzen dula bezala euskera ere erakargarria izan daiteke bai. Bai, ez dakit, nire uste garrantzitsuna askotan dela ba, inguratzea, nahizta anglizismok eta erabili pixkat inguratzea euskeraz. Zikerketek ez dute batzutan gazten artean bultzatu behar dela, ze hor arrisku eremu bat dago, ez, euskera bueno, galtzeko edo, eta orduan igual, saiakera horitearen nik ez dut gaizki ikusten. Yeah. Lan, anglizismoak eta ez daudela horren gaizki ikusiak, gero erderakadak, edo espainiolez zerbait zartzen badegu ezela, mo nik dagaten zentxazioa hitz ez da izue. Ni saiatu nahiz askotan igual sistema operatibo batzuk edo programatzuk euskeraz probatzen, baina daude iristen nahiz menu batea edo puntu konkretu batera, non ni nahi deten eragiketa bat edo funtzio bat erabili, izena o kontzeptua dalako euskeratua edo ez dut benetan ondo ulertzen eta ez da izena ideten ino, zer dan edo... Informatika fakultaten baita hauzke software guztik euskeraz eta erderaz eta danak euskeraz ondo dare. Adibidez, nik nire mugikorren ez dauketa aukera euskeraz jartzeko. Niretzate euskeraz bizitzia privilegioa da, pentsatzen dut dakagula kristuan aukera, baina nik igual euskera ezautzen dutenia lagunak eta badazkat ez euskera egiten ez dutenak eta esaten dira, ez dakizu zer galtzen duzu. Eta ik, nola bizitunke euskara?